resumen esango dut, liburu batean izan nuen haien berri, eta ja hasieratik irakurtzen nuen heinean nola egiten zituzten gauzak, uia, mekono, filosofia hori, musiko ulertzeko zeukaten modua, gainera punk rockarekin flipatu zuten oso gazte zirela, hasi ziren instrumentuak biltzen, bateria baten bila ibili ziren, bi lagun ziren, hirugarrenaren bila, egiten zuten eszenan ez zituzten tragatzen hasiera, baina bere txoko egin zuten. Hori dena irakurrita eta gero entzun duenean ezin perfektua izan. Bat aukeratua zaila egin zait eta beraz bi aukeratu ditut. Batetik BAP taldearen lehertzeko garaia, anaiak bazeukan diskoa etxean eta txikitatik asko entzun dudan diskoa da, buelta asko eman eta gero beti ere boladak azaz diskoak entzuten, baina onera beti bueltatzen naiz. Eta bestea da Duten Nat, hemen ingurukoak. Entzun nuen nera bezaroan okerrez banago bidaia luze batean nola musika asko sartu nula eta lehenengo entzunalditik flipatu egin nuen. Gainera horrek irikizizkidan soinu berrietara ateak, ezagutzen ez nituen taldeak ezagutu izan nituen eta gaur egun arte, beraz bi horiek. Kantu bat ere zaila daukeratzea, ze beti boladak harrapatzen zaitu, baina esango dut DX eta Tom Corak atera zuten diskoko State of Shock. Diskoa irikitzen du eta badauka biolontxelo linea bat hasten dena nahiko melodia unkigarriarekin edo, eta kanta aurrera doan nenean zoramena bihurtzen da, baditu gora berak, kanta hori State of Shock. Beti riff-jarre bat ateratzen dudan esaldi bat da Ruper Ordorikaren zenbait bertso celebra bestiko apaizei sotanak bizkiet kenduko itxasontzi piraten bandera egiteko. Asko gustatzen zaidan esaldia. Hemen ere bi esango ditut, batetik Jupiter Joneko Aida Torres, iruditzen zait badula estilo oso pertsonal bat, asko gustatzen zait nola ritmo tribal moduko horiek nola egiten ditun, eta bestetik ere Guantxe, beste bat baduna estilo oso pertsonal bat, eta zuzenean ikuste asko gustatzen zaidana. Biek badute zera pertsonal bat jotzeko modu hortan. Etxean gehien bat viniloa eta CD-a erabiltzen ditut, eta gero ere bai streaming bidez, batez ere Bandcamp talde berriak deskurritzeko edo salseatzeko, eta gero streaming bidez baita ere musikari buruzko irratsaioak baita ere taldeak deskurritzeko erabiltzen dut. Hemen duda asko izan ditut, baina esango dut Oñatiko Gaztetxea, ze jo genuenean behintzat kriston tratua eman ziguten, oso gustora aritu ginen bertan, eta beste leku asko izan zitezken, baina hau esango dut. Hemen etxera joko dut eta Lakasita esango dut. Azken aldian kriston aktibitatea dauka, kanpotik ere talde asko ari da ekartzen, eskaintza oso anitzarekin, eta gainera etxe ondan harrapatzen dit, beraz Lakasita esango dut. Hemen esango dut, Bilboko kafe antzokian jo zuten, Inoren Eroni eta The Drones taldek, eta soinua ikaragarri izan zen, gainera azken momentan apuntatu nintzen, eta ez daki guzti horrek ere sentsaziotan laguntzen dizu gero, eta borobila izan zen eguna. Nago ziur nire diruarekin erosi ote nuen, baina borondatez erosi nuen lehenengotariko diskoa aintzat, ez dakit lehenengoa den, izan zen Epel eta Larrañagaren Noiz arte. Ze bazuen abesti bat gustoko nuena eta horregatik kasetan erosi nuen gainera. Justo pasaden astean jo nintzen Bulbimerita eta bi erosi nituen. Pere Uguren New Picnic Time eta Madjoniren Every Good Boy Deserves Fudge. Bi diskoiek erosi nituen.